Gaur, urriak 15, dolu perinatalaren eguna da. Haurdunaldian, erditzerakoan, edo umia jaio eta hilabete bateran gertatzen den galerai dolu perinatala deitzen zaio. Lau haurdunalditik bat ez da aurrera ateratzen. Umea hil egiten da. Familientzat egoera gogorra, momentu latzak, ilusioak pikutara. Denok dugu, galera perinatalen bat, duen lagunen bat. Horregatik, beharrezkoa ikusten dugu egun hau gogoratzea. Gure umetxoak bizirik mantendu behar ditugu. Urriak 15, dolu perinatalaren eguna.